kilómetro batekin, irureun da irurogeita mabos, plaza egoitza publikoan. 375 plazas en residencia pública. Gaur Iruñan elkartu gara, HT gelditutik antolatu dugun manifestazio honetan, lurraren zaintza guztion zaintza da, cuidado con el TAP no hay cuidados, lemapean. Lehenik eta behin, HTA Euskal Herriko elefante txuririk handiena da, eta alferrikako, inposaturiko, eta zautzaileena den azpiegiturarik txikitzaileena dela salatu nahi dugu. HTA baliabide ugarietan kontrajarria da, eta horien artean bizitza bizigarria eusten duten zutabeen aurka egiten du. Besteak beste, zaintzen arloan. Eta bueno, aurtengo manifestazioan zaintzak nabarmendu nahi izan ditugu. Hori alde batetik ikusten dugulako bereganatzen dituela eta ireisten dituelako zaintza modu kolektiboan eta duinki gauzatu ahal izateko aurrekontuak. Nafarroan berriki esleitu dira 400 milioi euro Next Generation funtsetatik HTaren dako. Beste alde batetik ikusten dugu denon zaintzarako garrantzitsua dela ingurune osasuntsu bat, eta ikusten dugu HTak ingurunean kalte handia eta suntxiketa eragiten duela, eta horregaitik ikuste dugu HTaren aurka eta lurraren alde egitea badela denon zaintzaren alde egitea. Azkenik ikusten dugu HTak sustatzen duela jendarte eredu bat zaintzei lehentasuna ematen ez diena. HTaren obrak lehen bai lehen gelditzea exigitzen dugu, bai Nafarroko korridorekoak, bai Euskal Y-ekoak, eta hemendik kapitalismoaren aurka antolatzeko eta lurra zein beste jendarte eredu baten alde borrokatzeko deia luzatu nahi diogu Euskal Herriko langile klaseari.